Da, batetik an lehenengo eta behin azaltzeko gure estiloari jarraituz eta gure jarduera politiko instituzionalari jarraituz gobernu honekiko garbi ikusten dugu eta ikusten genuen aurrekontu hauek hobetzeko modukoak zirela eta horren eskutik eta ariketa zehatza egin ondoren, hau da ez da arinkeri bat egin duguna, 239 emendakin aurkezten ditugu partida berriak sortzeko eta guztira 186,3 milioi euroko kopurua suposatzen du. Eta euskeraz behintzat hitzaurre hau egiteko garaian, nik esan nahiko nuke gogoan baldin baduzue irailan izan genuen debate bat izan genuen politika orokorrekoa, eta legebiltzar honetan niri egokitu zitzaidan alderdiaren izenean hitz egitea eta aipatu nion Jaurlaritzari bazegoela lehentasun bat eta Europa nola zijoan, euroaren martxa nola zijoan, garbi zegoela erkidego autonomoak eta euskal instituzioak kasu honetan egon behar genukela Europan sortuko zen eta sortzen ari zen lehenengo abiadura horretan, eta horretarako ezinbestekoa zela aurrekontuetan zorrotz ibiltzea, defizita eta zorra kontrolatzea, eta baita ere gure sektore pribatua edo gure enpresari laguntza ematea. Azkenean berrindartzeko eta krisi honetatikan ertetzeko. Bi parametro nagusi horiek, hau da, sektore publiko sano bat eukitzea, presupuesto zorrotzak izatea, zorra eta defizita kontrolatzea alde batetik, eta bestetikan industriari geure produzioari eskuat bota, lagundu, babes eskeni, azkenean bi sektorea, publiko eta pribatuak, eskutik eman ditzagun. Bueno, parametro horietatik abiatuta egin dugu azterketa, ez? Da horregaitik pentsatzen dugu, badagoela nun zuzendua, nun rektifikatua, eta horregaitik aurkeztu ditugu 239 emendakin hauek.